esaten, no? Zer modu zara, Xavier? Ondo, mundua ez dakit ezagutzen dudan, baina gure kasa ezagutzeak errespetua ematen du, Bai? Bai, pixka bai. Benetan, zergatik, Xavier? Alde honetan ez gaudelako ohituta egotera. Ja. Pixkat urduri. Baina txintxon portatuko gea. Vale. Ni saiatuko naiz. Zukre, badezpada ez zinik egin, zurinde. Nahiago duzu elkarrizketatzaile izan, elkarrizketatu baino? Bai, errazagoa da. Bueno, zuri buruzko galderak egingo dizkizu. Ez dakizunik ez dizu galdetuko egia da. Baina bidez, orain ikusiko dugu, gure kaseta gero ura honditan, Mexikon. Mexikon izan zarete eta oso krezpari manez gainera, esperientzia izan da Mexikokoa, ez da? Bai. Orain esango diguzu, hau gogorragoa dela, ura baino, edo? Bueno, lanagatik pasioa duzunean, gustora egiten den zerbait da, eta bai gogorra da, testigantza horiek jasotzea, eta hori gogorra da. Baina alde honetan egotea, ez dakit, hor egoteak, ematen izkizu, gure lanak baitu askatasun batzuk, eta nahi duzun guztia galdetu alizateak, horrek lasaitasun bat ematen du. Eta erantzunak berriz... Nahi deten guztia galdetu deike? Bai. Vale, adibide. Eman diozu hori. Hortik, galdetu litekela nahi dugun guztia, nahi dugun guztia galdetuko dugu. Lehenera aipatu dugu aurrerapenean, modako kazetaria dator gaur gure kaxara. Espero zenuen, Xavier, kazetaritzan lehen urratsak eman zenituenean, ETV-ko aurpegi nagusienetako bat izatea gero? Ez dakit. Hasi nintzenean, maleta batekin joan nintzen, Jerusalenera, 22 urterekin, eta hau enuen imaginatzen, ez da pentsatu ere. Gogoratzen dut, joan nintzela, iritsi, eta hasieran ere enekien ez da korrespontxaliak funtzionatu behar zuen edo ez. Eta orduan, unibertsitatean, han kurtso batzuk egiten dituen, eta zan, pasaportearekin fakultatetik fakultatera pasatzeko, katxeatu egiten gintuzten, pizza zati bat erosi edo kafe bat hartzeko ere katxeatu, eta unibertsitateko kafetegian sartu, eta han zeuden duela ez dakizen bat hilabete hildako bomba bategatik hildakoen argazkiak, ez? Eta orduan pentsatu nuen, non sartu naiz. Enekien ez da korrespontxaliak ere aurrera irten behar zuen, eta azkenean izan ziren 3 urte zoragarri, eta bai lan aldetik profesionalki eta pertsonalki askorako bali izan. Benetan, guri behintzat ala kontatu digute, zuko 22 urterekin bekaldia bukatu zenuen, joan zinen nagusiaren bulegora, eta esan zenion, edo eskatu zenion, eta eskatu zenion. Eske oso urduri baitzeo, esateko ez da erresa. Jerusalem era joan nahi dut. Bai. Zergatik? Erasmus bat egin nuen, eta Erasmusa eginda... Non markatu? Lancasterren, Londrestik, ordu batzutara, 3 ordura edo. Eta handi hasi nintzen Euskadi Irratiarentzat kronikak egiten. Eta nik uste hor sortu zela piztu zen atzerritik lan egiteko gogoa, ez. Egia da egiten nuena, ez zala, segudo kazetaritza zen, ez zan benetako kazetaritza, azkenean kurtsoa aurrera atera behar nuelako. Baina bai piztu zitzaidala zerbait, eta ona itzultzean, bekadun nengoen irratian, gero telebistan, buruan neukan kanpora joateko gogo hori neukan. Gainera, korrespontxalak ikusita, eta euren irudia hor pixkat igual idealizatuta daukazu unibertsitatean zauden bitartean. Eta begiratu nuen EITB-k aber non eukizezakeen hor utxuneren bat, eta Jerusalenen zegoen utxunea. Eta bai joan nintzen, bulegora joan nintzen, eta esan nuen, hala, Jerusalenera noa. Eta zer horrek aipatu duzu, hor irudi bat badaukazu, gutxi gora bera lanbide hori nolakoa izan daiteken, baina noski gero Jerusalemera iristen zara eta egiten duzu topo errealitatearekin. Nolakoa izan zen, alde hori? Espektatiba guztiak, askoz ere hobea da, imaginatu ezakezu oso polita, baina gero, lana ikaragarri polita da. Korrespontxal lana, jendea ezagutzea, eta gainera denborakin. Denborakin egiten duzun zerbait da, lekuan bertan zaude, lanean zaude, ordu batzutan lanean zaude, baina gero murgiltzen zara bertako gizartean, eta bertako errealitateak oso gertutik ezagutzen dituzu, ez soilik lanean zaudenean, ez soilik kazetari lan egiten zaudenean, baizik eta egunerokotasunean ere, ikuste dituzu errealitate batzuk eta oso interesantea da, benetan interesantea. Hor murgiltzea ez da? Zenbat herrialdetan murgildu zara zu horrela, Xavier? Korrespontxal moduan, 3 korrespontxalia izan ditut, Jerusalem, Madrid eta Paris. Baina gainontzean lan bidaiengatik eta bateko erreportajeak eta... Ez dauka kontu atera eta, egin beharko dugu zerrenda. Egin dugu. Egin duzu? Hauetxek, Xavier Madariagak bisitatutako herrialdeak.
Egunon hemen Labanan etzen alakorik ikusi. Eta giro honetan muturrekoenen txanda dela dirudi Kieven. Frantzian irakasleen ikuskatzailea dago klaseetan sartzen da. Israelen ordu honetan ekintzaile bat bera ere ez da gelditzen basamortu erdiko presondegi honetan. Litearen aizialdirako balio zuten zulo hauen artean orain 50.000 pertsonek eska hoietako biztanleek 7 ordutako ibilaldiak egin behar dituzte. Balaukaztu horrela bereziki lanean ari zuzaren lekuren bat oso gogoko, kutxuna edo berriz ere bueltatu behar dut esaten duzuna? Nik uste Jerusalen dela. Lehenengo zuzeneko handik egin nuelako, izan zen desastrea. Arafat, mukatan, kontrolpean zeukaten israeldarrek, eta bueno, hasieran, claro, telebista ere etzan askori fidatzen nitaz, eta logikoa denez. Eta orduan hasieran erreportajeak besterik ez nituen egiten, baina bueno, itxi zen momentu bat, non zuzenekoak egin behar ziren ekialde hurbiletik, eta Ramalatik, eta lehenengo zuzenekoa goratzen dut, desastra izan zen, oso urduri, eta bueno, utzi ziaten gero gehiago egiten, eta hobetzen joan gara, eta oraindik hobetu beharko dugu. Ja fiatzen diaztutaz telebistakoa. Pizkatxo bat. Normala. Ja mundua marrena ibiltzen ere ikasi du eta